hori noa, ondo. Venga, mutile, apa koldo. Venga, Joseba. Hoi de motel, hoi bai sasoia, hoi de. Lokatzaik ez da, bestela. Ben izkerreta. Hori. Ondo. Azkarra, desnivel gutxi eta forma bajo, Hirugarren eta aurretan ze postu dituzu? Uste irazin detela bestetan. Asko. Ego, zer paso ezazu? Lehenengo jetxira hortan desbokauta juntzea, zede, honek izan, emate gauz. Dale gotxin dezu, pup! Aspaldiko partez gogoa neuken da oso politia baldi ere sona eta neuken gogoa emenioteko. Bost, sei, zazpi. Soiko David Zubietako joaldunak oso pozik hartu ditugu Aztiri. Inguratuta Aztiriko plaza ederrontan. Ordezkorikan bilatu nahian ezin da joan inora. Laguntzik inor beharrezkero, beti prest, beti gustora. Merezitako omenaldian herriak zaitu gogora. Eskerroneko kantari gatoz guztiok zure ondora. Eskerroneko kantari gatoz guztiok zure ondora.
Zorionak Adirane, Ainoak emango dizu oroigarria. Txalo bero bat, Adirane Peñagarikano. Pete, 5 minutu eta 39 segunduko denborarekin. Berak uste zuen gaur ez zuela irabaziko, baina nik banuen esperantza berarekin. Zorionak Lara Estebanez. Hau pasu. Txalo bero bat, Lara, Adirane eta Mikele ditugu gurekin. Katarain, Zehamarra, 57 minutu eta 5 segundu behar izan ditu. Iezko irabazleak baina 5 segundu gehiago. Egin ditu, gaurko proba maitzeko. Pello Olaberria, izan duzen, justu 57 minutuetan proba maitu zuena. Hemen txedugu gaurko hiru lehen sailkatuek Optika Oskarbik ere eskaintzen duen eusketarako betaurrekoak garaileari emango zaizkio. Optika Oskarbik eskainitakoak. Beraz, podion gainean urantxe, Beñat Katarain, Andoni Egiguren, Imanol Intza, Txalo bero bat, irukote honi.